irratia. Nik maite du negua, hotza eta elurra. Nik maite du negua, senide eta lagunak. Nik maite du negua, hotza eta elurra. Nik maite du negua, senide eta lagunak. Nahi dut txokolate beroa, bai! Nahi dut eskiatu mendian, bai! Nahi dut olentzero etxian, nahi dut panpin lodia jantzita, nik maite du negua, hotza eta elurra. Kaixo, hemen gaude Tzarri Aranatzeko San Donato eskolako irratsaioari hasiera ematen. 4:00 programan gaude, gustora entzutea espero dugu. Oso divertigarri izango da. Ez dut nahi kremaz gorputza busti, ez dut nahi izozkia urturik, ez dut nahi berorik ez. Nik maite dut negua, hotza eta elurra. Nik maite dut negua, senide eta lagunak. Nik maite dut negua, hotza eta elurra. Nik maite dut negua, senide eta lagunak. Nahi dut mendi txuri-txuria, nahi dut argi gutxi kaletan, ez dut nahi zua. Non, entzule guztioi, hemen gaude berriz ere 3. urtez jarraian Etxarriko San Donato eskolatik zuzenean. Lehenengo irratsaio hau zuekin partekatzen, ze poza! Lehen irratsaio honetarako hasieran entzun duzuen bezala, aurkezteko laguntzaile apartak izan ditugu, 5. mailako ikasleak, aupa zuek! Lauhaizetara irratian gaude eta lehen saio honetarako aukeratu dugun gaia, negua eta gabonak izan da. Eldurrak joan direnean, nire mendien artean, eguzki arteloian atzekaldean da. Elkarrizketak, kantak, olerkiak, ipuinak izango ditugu, baina aurtengo lauhaizetara lehen irratsaio hau ondo eta gogoz hasteko sorpresa txiki bat guztiontzat, 4. mailako ikasleen eskutik. Gaurkoan poztasun handi batek bezarkatzen nau. Mesedez ozen esan, negua joan egin dela, nire harima hotzak ez du sinisten eta. Laztandu nazaz orain, ururdinen artean, orain lan horik ez da, aurpegi biluziak, talarruak hotzean, garraziriko zelena, gordina maigabean, negua joan gata. Jaio be izara guztiak erreditut eta laztandu nazaz orain ururdi. Egunon. Egunon. Si yo. Gure lehenengo galdera hau da. Nola komunikatzen zara zure txoriekin? A ver, esan berriz ez
Egunon, begira, azten naiz iztua, eta hola dakit ja zer nahi duen eta zer moduz duen. Eta nik ikusten dio nire txeri beti eta alai dauela. Eta nik ere posten naiz berekin komunikazioa, zertigen asko maite ditut nire txoriek. Zer gustatzen zaizu gabonetatik eta zergatik? Entzun, urte guztian egon zen gera basoan egurra prestatzen eta gure soroetan denetatik jartzen. Eta gero, frutuak o pensuak urte guztirako gure animaleek ondo azteko. Baina gabonetan niretzat oporrak dira, zuen etxera joateko, opariak batera. Eta opozik, gustora joaten naiz. Herriz nire gana egitera. Zergaitik hasi zinen umeei opariak banatzen? Begira, negoen mendian, nire animaliekin eta denbora ontan ezagin gendun. Asko gara Euskal Herriko multioi eta neskatza guzti ondo portatzen dira opariak banatzea eta tepilua etortzea zure etxera oso pozik eramatera zure opariak. Piskat mozite zaigu lentzero, zer zaude kobertura gabe ez? Alasei nago, Segi, beste galdera bat. Nola badakizu umeak ongi edo gaizki portatzen diren? Lehen esan dut nire lagunak asko dira, dira batreak, erbiak, osoa, eta nire gehiena txoria. Orduan, jaiero gozaria orduan marido mingin bilok batea lasai egoten. Eta orduan nire lagunak txoriak hartzen dira mai gainean. Eta zaten diet. Joan herritara eta behu nola dauden mutiko eta neska. Eta ogaizki portaztiran eta berriro baserrira buelt datoz oso pozik. Izitako herrietan ondo portatzen lako mutiko eta neska guztien euskadikoak. A ber, beste galdera bat. Ilusio handia ematen dizu opariak banatzera? Bai, hala da. Ilusio handia zure argiak eta zure pozik zauden. Gure zai nola ekartitugun opariak. Denentzat. Eta guk ere gustora eta pozik biltzen gara herriz opariak banatzen. Zuek ere opariak jasotzen dituzue? Opariak, ez dakit nola ez, baina guretz opariak ederrena da zuen maitasuna eta ilusioa gure zai egoera eta eskatzen zuei, zure etxean joaten genean, jarri maien genean, turroi pizkat eta txampan pizkat. Guretzat zuen etan, prestatuta. Lan asko dugu eta berdugu
zerbait jan eta edan gauzian ibiltzeko opeak banatzen. Jarraitu alizateko, ez? Karo. Beste galdera badakazute? Bai. Venga. Nola ezagutu zineten Mari Domingi eta zu? Nire Benito Lertxun ikatzen duen bezala ze Euskal Herriko zeroa. Oso naiz. Mari Domingi ezagutu nuen oso denbora asko. Eta berekin eta gure lagunarekin hor bizi gara gure batian. Egun hauetan opariak prestatzen banatzeko gure landarearekin. Bale, eskerrik asko Olentzero, falta zaie galdera bat, falta zaie, bale? Zergatik ospatzen dira Gabonak abenduak 24? Bueno, galdera zailak jartzen dizue, A ber, nola esango nuke. A ber, Euskal Herriko zeruetan, hartzaileak ikusi zuen ilargi oso argiekin. Eta argi hori, izar hori, joan zan, oliki, delito estalpera. Han jarri zan gainean, eta han jatzen Jesus txikia. Eta haren omenaldian Gabonak hasten dira eta lauan. Euskal Herriko herri guztietan. Eskerrik asko. Agur. Agur. Ondo portatu zara zu? Bai, oso ongi. Bai. Bueno. Alenengo edo ordu ematen, Bai. Venga. Agur. Eskerrik asko Olentzero. Agur, Olentzero. Ondo izan, agur. Ongi pasa. Animo. Urrongo egun arte. Olentzero gorri, bai doktore. Mari Domingi da! Baratozela! Gaur denok elkartu gara muxu da besarkada. Goizetik etorri gara denok bara espada. Astoa ikusi dutela mendian honezkero. Zure zain gaude denok ezberan dutu Olentzero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Zerrote angoitik datorren gonagorri, ezin beste inor izan gure Mari Domingi. Ilusioz beteta gurresan eskuekin, hau sortea gure hau Ospatzea elkarrekin. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero. Bueno, hazen olako elkarrizketa, zoragarria. Arazoak izan ditugu, koberturakin, Olentzero horribiliko zan, ez, bere baserrian. Así que, bueno, negua eta Gabonarekin jarraituz, 4 urteko ikasleak deituko ditugu. Hauek, neguaren eta Gabonen inguruko olerki eder bat errezitatzeko gogoz daude. Beraz, aurrera! Olentzero, ikusi nahi zaitut gero. Olentzero, gaur beran dutu ezkero. Olentzero, Mari Mondongi. Mari Domingi da! Hori esan du Mari Mondongi. Odei, beltz eta grisez, estalira
ekarri digute negua! Iritsi dira egu berriak, opore egunak eta irriak. Iritsi dira egu berriak, ta mugitu berriak. Alde batera eta bestera, eta berriz astera. Iritsi dira egu berriak, opor egunak eta irriak. Canta, txau-txan gorri. Canta, gorri, gorri. Negua da, etorri! Torri! Politena zuzara, olentzero eta astoa, basora joan dira. Urtaro zuriko emakumeak ator, abestuko dugu deno batera. Olentzero, nola zoaz? Non zaudete, asko eta bihotza dikaroa. Eta marido Pinky, kaixo. Mari Domingi da olentzero, zuen zain gaude, neguero, zuen zain gaude, bai neguero, eskuak bero-bero. Txalo bero bat, 4 urteko gelakoentzat. Lan ona egin duzue eta olerki zoragarria kontatu diguzue. Aupa zuek, guazen aurrera irratsaioarekin. Neguero, zuen zain gaude, bai neguero, eskuak bero-bero. Alde batera, eta bestera, eta berriz astera. Ole olentzero tibirun kanta, oparirik politena zuzara. Olentzero eta astoa, basora joan dira, urtaro zuriko Orain 5 urteko ikasleen txanda izango da. Hasteko ilusio handiz prestatu dute bertso bat. politena zuzara. Olentzero eta astoa, basora joan dira, urtaro zuriko emakumeak. Negua datorrela, somatzen ari da. Txapel zuria jazten, ageri da elurra. Etxean badaukagu nahikoa egurra. Ekar ditzake ordain neutxa eta elurra. Zuzara, olentzero eta astoa, basora joan dira, urtaro zuriko emakumeak ator, abestuko dugu deno batera. Ole olentzero tibirun kanta, oparirik politena zuzara. Olentzero eta astoa, basora joan dira, Eta ondoren asmakizunak. Burua martxan jartzeko aukera paregabea izango dugu. Neguatean joka guazen balotara, hartzaren siesta heldu da luze-luzea. Neguatean joka guazen balotara, hartzaren siesta heldu da luze-luzea. Beraz, irrati entzule maiteok, eskolan, etxean prestal zaudete, belarriak prestal dituzue, baietz espero dut, lehiaketa astera doata. Jarraian, ikasleek neguaren eta gabonen inguruko asmakizunak kontatuko dituzte. Gogoratu, lehiaketan parte hartzeko telefono zenbakia honakoa dela. 9 8 6 5 6 0 0 3. Ondo apuntatu, 9 8 5 6 0 0 3. Animatu! Bideroia hartu behar, eta bagoaz lotara, lo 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 lo.
negu batean joka, guazen balotara, hartzaren siesta heldu da, luze-luzea. Negu batean joka, guazen balotara, hartzaren siesta heldu da, luze-luzea. Ateri denean etxean, aldia dela kalean, bera dena bustita dagoen, besteak estali nahiean, zer da? Erdi sorgin erdi lami, beldurrik ez basoari. Lanean kantu kantari, ipur masaila dantzari. Han botoko mari. Galitzango da. Kaixo? Kaixo? Kaixo, zein da? Aterria! Ez da ulertzen, zein zeate? Aterkia da! Aterkia den galdetzen dute. Bai, baina nortzuk zeate? Ez da ulertzen. Bueno. Erdi sorgin, erdi lami, mari domingi. Eguzkia eta euri batera, zazpi kolore kalera. Mitaki papataki, zer den nor daki? Bera da mari domingi, kruzero jeki orduko irrintzi, buruzapia askatu erantzi, gola kalderantzi zantzi, bera da mari domingi. Ara, a ber, zein da? Zein da? Gara, laugarren maila. Laugarren mailakoak, kaixo. Zein da zuen erantzuna? Euria! Ez da. Urrengo deia, edo... Bai. Kaixo, zein da? Hau digute. Kaixo? Kaixo? Zeintzuk zeate? Kaixo? Zeintzuk zeate? Horrela, Asmatu dezue. Hortza, maia. Bosgarren maila. Maia. Bueno, gero arte, asmatu dezue. Seinalea, hemen dugur berria, soroan eder goldea, haren gainean belea, etxe ondako nagusi jauna, nekazaritxo noblea, urbarrena, urgoiena, urte berri egun ona, egun onaren. Ez naiz haizea, ez naiz elurra, baina
zein da? Kaixo! Kaixo, zein da? Ez da entzuten. Bigarren maila. 6. maila? Bigarrena! 2. maila? Maila. Vale, zetela ulertu. Zein da zuen erantzuna? Euskara. Etxe hontako boskarekin ez da beteko sakua. Urbarrena, urgoiena, urte berri egun ona, egun onare seinalean, hemen dugur berria. Urbarrena, urgoiena, urte berri egun ona, egun onaren seinalean, hemen dugur berria. Zorionak 5 urteko ikasleei! Asmakizunak bikain aurkeztu dituzue eta irratsaioari hasiera emateko modu paregabea izan da. Zorionak ere asmakizunak asmatu dituzuen hoi ere. Jarraian, 4 urteko gelako ikasleen txanda da. Ez, barkatu. Lehenengo mailakoen txanda. Hotza eta elurra, nik maite du negua, senide eta lagunak. Nahi dut txokolate beroa, nahi dut eskiatu mendian, nahi dut olentzero etxian, nahi dut panpin lodia jantzita, nik maite du negua. Jarraian, lehen hezkuntzako lehenengo mailako ikasleek Olentzero eta Maridomingiren egunerokoa kontatuko digute. Hau da, Olentzero eta Maridomingik beraien egun normal batean zer egiten duten kontatuko digute. Entzungo alditugu? Hau patalde, zuen txanda. Ikusi, ez dut nahi kremaz gorputza busti, ez dut nahi izozkia urturik, ez dut nahi berorik ez ez ez. Nik maite dut negua, hotza eta elurra, nik maite dut negua, senide eta lagunak, nik maite dut negua. Olentzero eta Maridomingiren egunerokoa. Goizean, Maridomingi esnatzen den bitartean nik Olentzerok gozari goxoa eta beroa prestatzen dut. Ondoren, Maridomingik omen zerrenda hartu eta zeintzuk diren opareak oso ondo begiratzen ditu. Arratsaldean tailerrera joan eta opariak prestatu, poltsa beteta, zakua prestatu zen du gu etxea opariz betez. Gauean, nekatuta baino pozik, zuaren ondoan eserita lotaragoaz. Ondo lo egin. Nik maite dut negua, senide eta lagunak, nik maite dut negua, hotza eta elurra, nik maite dut negua, senide eta lagunak. Nahi dut mendi txuri-txuria, nahi dut argi gutxi kaletan, ez dut nahi zuaitzak mozterik, ez dut nahi
Aupa talde, oso ondo kontatu diguzue Olentzero eta Maridomingiren egunerokoa, eta hemen adi-adi entzuten egon gara. Zorionak lehenengo maila, aurrera goaz lau haizetara irratiarekin. Orain, gure eskolako txikiak martxa pixka bat jartzera datoz. 2 eta 3 urteko ikasleek Gabonen inguruko abesti alai bat abestu eta dantzatuko dute. Ziur nago hainbeste ahots goxo eta politekin irratsaioa girotuko dutela, beraz goazen entzutera, zuen txanda! Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero tastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Tira, elkarrenak tira, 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 konponduko dira. Guztiok! Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoai Uztanetik tira, astoak olentzeroi, herrikotik tira, olentzero kastoai uztanetik tira, astoak olentzeroi. herrikotik tira. Tira ta tira, elkarrena tira, tira ta tira, konponduko dira. Dantza! Olentzero kastoai belarritik tira, astoak olentzeroi praketatik tira. Olentzero kastoai uztanetik tira, astoak olentzeroi herrikotik tira. Tira ta tira, elkarrena tira, tira ta tira, konponduko dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Olentzero kastoa basora joan dira, bidean galdu eta haserretu dira. Bidean galdu eta haserretu dira. Bidean galdu eta haserretu dira. Konponduko dira. Gozaldu gabe etorri dira hauek, Bueno, txalo alare! Zer moduz irratsaioa entzule maiteok? Gustora alzaudete? Irratsaioaren erdialdera iritsi gara jada. Baina lasai hartu, ez da bukatu oraindik. Asko esateko daukagu eta beraz jarrai dezagun.
Zapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Hurrengo gonbidatuak 6. mailako ikasleak izango dira. Naturarekin eta orain tokatzen den denborarekin lotutako neguko solstizioaren inguruan hitz egingo digute. Ziur oso interesgarria izango dela, beraz, belarriak zabaldu, entzun eta gozatu. Aurrera, talde, nahi dezuenean. Txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo. Kaixo entzule maiteok, gu 6. mailako ikasleak gara, eta gaur neguko solstiziori buruz hitz egingo dizuegu. Espero dugu gustukoa izatea. Artikulu hau idazteko hurrengo iturrietatik eskuratutako informazioan oinarritu gara. Euskal mitologiari buruzko Amaroa webgunean, Wikipedia eta Aullamendi Eusko Entziklopedia. Gaiarekin hasteko solstizioa eta ekinozio hitzen esanahia azalduko dizuegu. Badakizue zer diren? Zerura begiratzen dugunean, eguzkiaren posizioa puntu gorenean eta baxunean dauden urteko garaiak dira solstizioak. Bi solstizio ditugu, negukoa eta udakoa. Negukoan eguzkia bere puntu baxuenean ikusiko dugu, eta udakoan berriz bere puntu gorenean. Guazen orain ekinozioarekin. Hauetan eguzkia lurra bitan banatzen dute ekuatorea lerroarekin parekatzen da. Hori dela eta argia berdin iristen da bi hemisferioetara. Bi ekinozio ditugu, udaberrikoa eta udazkeneakoa. Euskal Herrian neguko solstizioa abenduaren 21-22 izaten da, eta neguko solstizioarekin batera negua hasten da. Momentu honetan urteko gaurik luzeena dugu, hau da, argi ordu gutxien duen eguna da. Negua martxoaren 21 udaberriko ekinozioarekin bukatzen da. Momentu horretan egunak eta gauak berdin irauten dute. Udako solstizioa berriz ekainaren 21-22 da, eta udaren hasieran. Hau da urteko egun luzena, hau da, argi ordu gehien duen eguna. Beno, azalpen guzti hau eta gero, hasi gaitezen neguko ospakizunekin. Antzinako kultura gehienetan egiten ziren solstizioak ospatzeko jaialdiak. Europan, erromatarren garaiaren aurretik egiten ziren suaren, uraren eta landaren gaineko erritu ospakizunak. Negukoak etxe barruan egiten ziren, udakoak berriz kanpoan. Gurera etorrita, antzina euskaldunek urtea bitan banatzen zuten, alde batetik uda eta beste batetik negua. Urtea bere izenak esaten digun bezala ur geite, ur edo eurien kopurua edo maiztasuna banatzeko denboraldia zen. Neguko solstiziotik udaberriko ekinoziora doan denboraldiari euskaldunok negua deitu zioten. Gure arbasoentzat garai horretan amalurra lotan zegoen, baina udaberriko ekinozioa iristean amalurra esnatu, indarrik gabe zegoen eki edo eguzkia berpiztu. Uztako azaldu eta gizakiaren bizimodua lurra zararen izango zen. Antzinako euskaldunentzat udaberriko ekinozioa den martxoaren 21-tik neguko solstizioa den abenduaren 21 arte uda zen. Abenduaren 21ean uda bukatzen zen gure arbasoentzat eta berriro negua hasi. Eta horrela betidanik eta betirako etengabeko ziklo natural batean sarturik. Neguko solstizioari eguberri deitu zioten, egun gehi berri. Eguberri hitzaren esanahia egun berri da. Eguna argi ordua zehazki. Pixkanaka laburtu zuen aldia amaitzearen eta geroztik luzatzen
astearen fenomenoari erreferentzia eginez. Antzinako gizakientzat ospatu beharreko gertakizuna behar zuen izan eguzkiaren jaitsierarena. Amaiera eta eguna luzatzearen astea naturarekin zuten bizimodu estua dela eta horrenbestez esan daiteke jatorrian argiaren edo eguzkiaren omenez egiten den ospakizuna dela Eguberria. Espero dugu azalpen hau interesgarria iruditu eta asko ikasi izana. Laster arte eta eskerrik asko entzuteagatik. Agur! Solaren zolan, lili bat badago beilari. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du lili sarmantori. Txiruriruri, txirurirura, nok bilduko ote du lili sarmantori. Sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo de la sagarrayo de la sagarrayo de la sagarrayo de la yo de la yo sagarrayo de la sagarrayo. Zorionak, 6. mailako ikasleei. Neguko solstizioari buruz partekatu diguzuen informazio guztia oso interesgarria eta aberasgarria izan da. Lan bikaina egin duzu eta baita argia azaldu ere. Zorionak talde! Orain, lehen hezkuntzako 5. mailako ikasleek eskolako azken berriak ekarriko dizkigute. Hurrengo egunetako agenda errepasatuko dute. Eta gainera, dagoeneko ospatu diren urtebetetzeak gogoratuko eta aipatuko dituzte. Aupa talde, zuen txanda, disfrutatu! Leioetako argiak gauotz eta ilunetan joan etorrian dauden begiak kolore gutxiko egunak kanporatzen hortasuna ezin egonez. Hiruhileko honetan jai egun berezi batzuk ospatu ditugu. Santa Cecilia eta Euskararen eguna. Santa Cecilia egunean musika egunean ospatu genuen, eta aukera izan genuen Elian barna abestia kantatzeko. Gainera musika gure egunerokoan dauden garrantziak hausnartu genuen. Nola laguntzen digun lasaitzen, dibertitzen edo gure emozioak adierazten. Tanta txiki hauek bustitzen hauten artean. Euskarari protagonismo berezia eman genien Euskararen egunean. Jolasak, bertsoak, kantak eta abar aitzak izan ziren Euskaraz hitz egiteko. Gainera, guk Euskaraz zergatik ez, lemaren murala oso polita geratu zen. Frontoiean jarrita ikusi dezakezue. Satitzen ditu lainoak, zinegonez da bilaizea. Gainera, azaroak 25ean emakumaren kontrako indarkeriaren aurkako eguna presente izan genuen. Egun horretan, errespetuz eta berdintasunez hitz egin genuen, gure gelan 5. maila. Tratu onak lantzeko murala sortu genuen, baina eskolaren atarian ere horren inguruko muralak aurkituko dituzue. Animatu zaitezkete horiek ikustera.
Horretaz gain, Iruileko honetan seguro zuen geletan lagunen urtebetetzeak ospatu dituzuela. Hauek dira iraiatik abendu arte urteak bete dituzten pertsonak. 2 urteko gelan Egoi, 3 urteko gelan Tasmin, Ekai, Travis, Malen, June eta Dur, 4 urteko gelan Julen, Paulet, Izaro, Irati, Eneko, Jarik eta Ahmed, 5 urteko gelan Mikelar, Salma eta Izar, lehenengo mailan Izael, Mikel, Ara, Aiur, Oian, Noa eta Ane, 2. mailan Nora eta Maili, 3. mailan Raian, Ibon, Meria eta Meriam, 4. mailan Bera, Laia, Bilal eta Firax, 5. mailan Alen Lizarraga, Ilargi, Janire, Aimar, Anuar, Aitor, Ametxe eta Aratz, eta 6. mailan Naiara, Marua eta Dani. Zorionak guztioi! Urte honi amaiera emateko egun berriak ospatuko ditugu. Olentzero eta Mari Domingi etorriko dira eskolara abenduaren 19an, eta gure etxeetara 24an gauean. Egongo da jende ez duena ospatzen, arrazoi ezberdinetako, baino hala ere espero dugu jai egun zoragarriak izatea. Osondo egindako lana 5. mailako ikasleak, agenda eta urtebetetzeak modu argi eta atseginean aurkeztu dituzue, zorionak! Bueno, irratsaioaren amaierara iristen ari gara pixkanaka, baina orain 6. mailakoen txanda izango da. Hauek kulturartekotasunaren inguruan hitz egingo digute. Negua eta gabonak munduko leku desberdinetan nola ospatzen diren. Ze tradizio ospakizun egiten diren, kontatuko digute. Zuen txanda, talde! Gaua eder dago haizea gogor lehioan, izarrak dantzotako plazarrak alboan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak laguntzaren ondoan, bideak doinuak daramatzagu kolkoan. Kaixo, hemen gaude berri 6. mailako ikasleak. Azken egunetan, egu berriko ospakizun ezberdinen inguruan ikertzen egon gara, eta topatu dugun aniztasunari buruz hitz egin nahi dizuegu. Hasteko, etxarriaren asko gabonetako ohitura zaharrekin hasiko gara. Paskuan amorez, etxerraren atzen, abenduaren 24ko goizean, umeak, gozokiak, dirua, eskatzera joaten dira etxez etxe, abesti baten truke. Bazkaldo durate egoten dira, kaxeroz jantzita joaten dira. Urte berria, etxarriaren atzen urtarriak bateko eguneko 12etan herritarrak kalera ateratzen dira urte berri kanta abestera. Etxarritarrek kantarekin urteberriari ongietorria ematen diote. Gure ikerketari esker jakin dugu garai honetan etxarriko etxe batzuetan pikuak jaten zituztela eta errege egunean angila kutxa txiki bat uzten zizkieten erregeek aurrei. Gainera, postrerako konpota ere egiten omen zuten. Jarraian, Euskal Herriko beste ohitura xelebre batzuk aurkeztuko dizkizuegu. Bizkaiko ogiko eskorra.
Aspaldian, etxe batzuetan, mahaian jartzerakoan aitaren egin Ave Maria bat errezatzen zen, eta ogiari gurutza labanaz egiten zitzaion. Gabon gauean jaten zen ogiari koxkorra kendu, trapu zuri batean gorde eta hurrengo gabonetan zopa egiten zen arekin. Urrats edo urte berri. Urtearen lehen egun honetan, Euskal Herriko toki batzuetan iturrira doaz eta bertako lehen ura edaten dute gauerdiko 12 jo eta segidan. Momentu hartako ura edateak aparteko bi urteak ditu. Horregatik, lekaro zen esaterako umeak iturrira joan eta pitxadetan bildu ura eta gero etxetik etxera banatzen dute. Beste adibide bat Urdiainen topatu dezakegu. Urdiaingo gazte kuadrillak herriko plazako iturriaren bueltan aurkitzen dira. Eskuan 12 matx izan beharrean pitxar batekin. Ezkile jo bezain pronto urte berriko lehen ura jasotzen dute pitxarrean. Eta segidan herriko hainbat karguen gana jotzen dute. Lehen apaiza eta beste egun zinegotziei eskaintzen zaie urteko lehen ura. Urtezar edo gamontzar, Gazeo eta Onraita Arabar herrietan esaterako afalondoan zuak egiten omen ziren familia batzuen artean, gaztainak erre eta jan egiten ziren bitartean. Tartean gaztetxoek zahagi zaharren zatiak makila luze batean muturrean lotu eta erre ondoren herriko kaleetan zehar ibiltzen omen ziren ate zaharrak beltzez markatuz. Inuzenteen eguna. Inuzenteen eguna Euskal Herriko hegoaldean ospatzen da. Abenduaren 28an umeek eta nagusiek elkarri ziria sartu eta bromak egiten ibiltzen dira. Txorierrin, egun horretan aurrek kalabaza bat utzitu eta zuloak egin ostean kandela pizten zituzten barruan. Tokilunetan jarriz, aurkitzen zutena beldurtzeko asmotan. San Nikolas abenduaren 6an haun eta gazteen zaindaria dugu, eta hori dela eta San Nikolas egunean eskola umeen eguna ospatzen da. Gaun egun nahiko galduta hunkitzen den festa da hau. Egun hau eskola umeen eguna zen, besteak beste eta eskola umeen antean ospatzen zen. Aurreko egunetan, maisuak edo maistrak umeen artean ondoen portatu omen zen aukeratu egiten zuen errege, apezpiku edo autoritate bezala, eta honi laguntzen beste ume batzuk hauen egin beharra apezpikuaren laguntzaile izaten zen. Eguberria leku desberdinetan ospatzen da. Adibidez, Venezuela, Kolombia, Ekuator, Bolivia eta Perun. Egun batzuk lehenago jaiotza prestatzeko ohitura dago. Venezuelan, abenduaren 23 edo 24an pastel berezi bat egiten da, Gabon gaueko afaria egin ahal izateko. Eguberriko lorea deitzen diote. Paraguain, jaiotza jarri ohi dute eguberriak baino lehenago, eta Gabon gauean janari hotzak hartzen dituzten familiak. Jaiotzaren zain dauden bitartean petardoak estandarazten dituzte. Sugarra piztu da ahots indartsuen loan, aurreko plazan renkoplak dauzkagu ahoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, bilarri berriak lagunzaren ondoan. Mexikon Jesusen jaiotza irudikatzen duten antzeslanak egin ohi dituzte, zenbaitetan ukitu komikoaz lepo, guneko egoera politikoa kritikatuz. Era berean leku askotan dute prozesioak egiteko ohitura. Letaniak abestuz, errezatuz eta gozo heltzeak edo pinotak hautsiz. Festan ez da pontxe eta kruspeterik
asfaltatuko eta fruta eta zukuz eginiko gabonsariak banatzen dira, jaia ordu txikitan bukatuko delarik. Puerto Ricon familia eta lagunak ospakizunerako elkartzen dira. Parrandak, abestiak kantatu eta janari tradizionalak partekatuz. Arroza, txerrikumea eta pastelak. Batzuetan, festak egun sentira arte iraungo du. Aldiz, eguberri egunean jendea deskantzaten geratu ohi da. Gabonean egindako parrandarengatik. Eta ondoren, gauerdian oilarmezara joango dira. Jendea elizara joan ohi da eta umeak hartzainez eta jaiotzako pertsonaia alegorikoz jantzita joaten dira. Txinan, ilargi eguzki egutegi tradizionalean oinarritzen dira, eta urte berriko ospakizunak urtarrilaren 21 eta otsailaren 21 artean hasi eta 15. egunean bukatzen dira. Azken egun horretan, farolen jaialdia ospatzen da. 2025an txinatar urte berria urtarrilaren 29an izan zen. 2026an berriz, otsailaren 17an hasiko da eta martxoaren 3 arte luzatuko da. Egun horietan zehar, lurreko giza migrazio handiena gertatzen da, udaberriko mugimendua. Milioika pertsona haien jatorrizko herrietara itzultzen dira, bertan festak familiekin ospatzeko. Beste herrialde batzuetan gabonak ez dira ospatzen. Adibidez, Morrokon, Senegalen, Arabia Sauditan eta bar. Morrokoko eta Senegalen beste ospakizun batzuk egoten dira. Urteko beste garai batzuetan, Ramadana, Eitzger eta Ilkbir dira. Festa hauek noiz izango diran islamiar egutegian arabera erabakitzen da. Egutegi hau ilargi egutegia da, eta 12 ilargi hilabete eta 354 edo 355 egun ditu. Islamar kulturan Ramadana da ospakizun garrantzitsuena, Koranaren errebelazioaren hilabetea delako, Allaharen fedea eta autodisiplina indartzen dituelako, osea sentitzean empatia eta elkartasuna sustatzen dituelako. Ramadana hitzaren jatorria Ramadat da, arabieraz erre. Hil horretan praktika honen bidez bekatuak erretzen direlako. Ramadana bukatzea eduzir ospatzen da. Eskerrak eman nahi dizkigulako Allahri Ramadana bukatzen usteagatik. Edkbir ospatzen digu Ibrahim profetaren debazio auskatza horietzako. Etxe batzuetan urte berria ospatzen da, eta beste batzuetan ez. Urte berria ospatzen dituen etxeak bengalak eta petardoak kanpora botatzen dituzte, eta sua kanpoan egiten dute. Beno, iritsi gara bukaerara. Espero dugu guk adina ikasi izana hurrengora arte. Agur! Ilargi berriak. Lan bikaina talde, oso aberasgarria kontatu diguzuen informazioa. Gure herrian neguko eta gabonetako ospakizunak nola bizitzen ditugun ezagutzeaz gain, beste lekuetan nola ospatzen dituzten ezagutzeko aukera ere izan dugulako. Txalo bero bat! Gau iluna heldu data geratu hemen. Gure ondoan leunta epel. Nik dudan
zu. Orain, lehen hezkuntzako 3. mailako ikasleen txanda da. Neguarekin eta gabonekin loturiko beraiek asmatutako txantxetako albiste dibertigarri batzuk kontatuko dizkigute. Irratsaio honetan irudimena eta umorea ez direlako falta. Beraz, entzun eta gozatu entzuleok. Aurrera talde, zuen txanda. Argizaria urtu da platerera, berez kontatu duzu gauza berbera, guztion irribarren hasiera, gure gabon gaua. Aspaldi ezin dudan ikusten lastana, jertxa potolo politori, darama beti errapatu nauen amarauna, gure gabon gaua. Aspaldi ezin dudan ikusten lastana, jertxa potolo politori. Kaixo, gaur kontatu behar dizuegun. Historia hau beko basoan gertatu zen orain dela egun batzuk. Badakizue Olentzero eta Mari Domingirekin Napoleon astoa bizi dela, ba entzun ongi. Egun batean animalia oso azarre hainbeste lana eta hainbeste kargaz eramateaz eta pixka nekatuta zegoen. Orduan esan zuen egun batean. Hau bizi modun petrala ezin dut gehiago. Opari batzuk hartu zituen eta Olentzero eta Mari Domingiren etxetik ihes egin zuen. Bidean zijoala iratxo batzuekin topo egin zuen. Haiek ondo ezagutzen ziren eta galdetu zioten. Napo, nora zoaz? Ba, mundua ezagutzera, zurekin joango gara. Bale ba, baina orain goze handia daukat. Hemen ondoan erreka bat dago arrain askorekin, goazen arrantzatzera. Majoian da gero bapo gelditu ziren eta siestatxo bat egitera bururatu zitzaien. Batean zelai berde batean puzkerra botatzen hasi zen. Purrut, purrut. Eta irrintzika. Usain txarra zegoelako iratxoek alde egin zuten. Napok abeste bat entzun zuen. Lamia zen. Lamiak Napoleori esan zion Mariren kobazulora joateko. Kobazulo handi batean sartu zen eta oihukatzen hasi zen. Mari, Mari, non zaude? Olentzeroren astoa naiz. Zurekin hitz egin behar dut. Hortik gutxira soinu batzuk entzun zituen. Xisti, xasta! Mariren laguntzaileak ziren, xaguxarrak. Eta hortik gutxira Mari agertu zen. Eta Marik esan zion. Asto buru txarra, nola utzi dituzu Olentzero eta Mari Domingi bakarrik? Zu gabe sakanako aur guztiak oparirik gabe geldituko direla. Bai, arrazoia duzu, lagunduko idazu. Bai, noski nire laguna basa jaundeituko dut eta laster iritsiko zarete txabolara. Orduan pozpozik iritsi ziren txabolara. Atean, Mari Domingi eta Olentzero pozaren pozez dantzan hasi ziren eta esan zion. Baina nun egon zara? Uste genuen sakanako umeak oparirik gabe geldituko zirela. Lasai Napo, hemendik aurrera animaliai eta pertsona mitologikoei opariak egiten laguntzeko eskatuko diegu, zu gabe ezin gara egon. Handik aurrera kantuz eta dantzaz bizi dira. Eta badakizue, beko basoan asto batekin topatzen bazareteanean, lastoa eta ura eman bestela berriro mundua ezagutzera joango da. Aupa talde, Gabonen inguruko albiste dibertigarri eta politak asmatu dituzue, bejonde izuela. Gure Gabon gaua. Bueno, eta ikasturte honetako lehenengo irratsaioarekin amaitzeko,
bigarren mailako ikasleek Gabonetako ipuin bat irakurriko digute. Istorioak mezu polita du. Lasaitasunez entzuteko momentua izango da. Horrela, emango diogu amaiera gure lehen irratsaioari. Aupa bigarren maila, zuen txanda. Elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Mendietako paretak elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Bihotzetako Txokolatezko pariak. Neguko egun hotz bat zen, eta elurrak etxarriko herria estaltzen zuen. Iker eta Maialen pozik zeuden elurretan jolasten, Gabonetako magia sentitzen zutelako. Gaur, egun berezia izango da esan zuen Ikerrek, bat-batean Olentzero eta Maridomini agertu ziren beraien alboan, zakua opariz beteta. Kaixo lagunak, lagundu nahi diguzue etxarrin oparia banatzen, esan zuen Maridomingik. Aurraz, ilusia handiz, baietz esan zuten. Begire esan zuen Olentzerok etxarrin opariak askarrago banatzeko txokolatezko ibai honetatik joango gara, opariak etxe banatzen zer iruditzen, ja, eta bat-batean Iker eta Maialenen aurrean txokolatezko ibai bat agertu zen. Ala, ze ondo esan zuen txokolatezko ibaietik oparia banatzen zituzten bitartean, etxarriko pertsona guztiei oparia banatu zizkien, kaleak argiz eta pozaz betez. Onderen, Iker eta Maialen pozpozik etxera joan ziren. Gaur egun magikoa izan da, esan zuen Iker eta Maialen. Ibaietik hartutako txokolate beroa edaten zuten bitartean. Eta ala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila etxarriko plazan. Bizipozak neguak, orbelez jazten ditu, naizta guri biluzik iruditu. Elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Mendietako paretak elurretan kantari dabiltzan, marigorringo eta kilkerrak margotu dituzte. Bihotzetako paretak. Zeinen ondo kontatu diguzuen ipuina talde, asko gustatu zaigu, txalo bero bat. Eta orain bai, entzule maiteok, bigarren mailako ikasleek kontatutako txokolatezko opariak azken ipuin honekin agurtzen gara gaurkoz. Plazerra izan da ikasturteko 4 haizetara lehenengo irratsaio hau zuekin partekatzea, eta denok beste urtebetez berriz elkarrekin tartetxo hau partekatzea. Maila guztietako ikasleak eta euren lanak entzuteko eta hauetaz gozatzeko aukera izan duzue. Eskerrik asko irratsaioa entzun duzuen guztioi, eta bertan parte hartu duzuen hoi ere. Espero dugu gustatu eta guk bezain beste gozatu izana. Besterik gabe, ondo segi entzule maiteok eta datorren irratsaiora arte. Bitartean zaindu, aio! Gainean beleak, etxe ondako nagusi jauna, nekazaritxo noblea, urbarrena, urgoiena,
badugula hemen ur berria, ardezagun gosaria. Urbarrena, urgoiena, urte berri egun ona, egun onaren seinalea, hemen dugu ur berria. Eguzu bada eguzu, baldin eman nahi baduzu, baldin eman nahi baduzu eta bestela bota gaitzazu. Urbarrena, urgoiena, urte berri egun ona, egun onaren seinalea, hemen dugu ur berria. Armarioan dabil xagua, ari segi kakatua, etxe ontako limosnarekin, ez da beteko sakua. Urbarrena, urgoiena, urte berri egun ona, egun onaren seinalea, hemen dugu ur berria. Lau haizetara irratia. Nik maite dut negua, hotza eta elurra.